Mila lagun baino gehiago ari dira lanean euriaren eta haizearen ondorioi aurre egiteko. Datozen orduetan metro karratuko 40 litro botako dituela dago aurrikusita eta haizeak oso gogor joko du. Leku batzuetan 120 kilometro orduko indarra izango du. Gertatzen denaren jarraipena egiteko krisi mailan uneoro datuak biltzen ari dira. Arratsaldean Iñigo Urkullu lehendakaria izan da SOS deiaken egoitzan bilduta daudenekin. Jaurlaritzatik lasaitasunerako deia egin dute baina arretaz ibiltzeko eskatu dute.